Igandean, Garbine, martxoaren 8 ospatuko dugu, noski. Azken urtetan halako gorakada bat ere izan duelako, bazen garaia, noski, gorakada etortzekoa. Zergatik etorri da, iritsi da orain, zein da zure irakurketa? Bueno, nik uste dut oso garrantzitsua izan dela gizarte osoak, baina batez ere emakumezko kontzientziatzea gertatzen ari zanaz, ezta? Nik uste dut emakume askok eta gizonezko gehiagok oraindikan ez ziren kontziente, ez zekiten zer gertatzen ari zan gure eskubideekin. Adibidez, hasi zanen ja benetan hitz egiten, adibidez, soldata arrakalaz. Hasi zanean hitz egiten benetan jazarpen sexualaz. Edo jazarpen morala, baino sexuaren gatik. Bortxaketataz, beste eraso sexualetaz, eta bar. Nik uste dut orduan sortu dela kontzientzia bat. Ez da zabaldu dela kontzientzia bat bazegoen, baina zabaldu eginda. Eta nik azken 2 urteetan adibidez ikusita manifestazioetan, martxoak 8an, manifestazioetan ze jende zegoen, ze emakume desberdin geuden, desberdin baina guztiz transversala, ez da, zeharrekakoa. Zeuden adineko emakumeak, zeuden oso gazteak eta tartekoak, zeuden, nolabait esateko, langile xumeak, langabetuak, zeuden gero beste maila bakteko langileak, denetik zegoen, eta denak gaina haserre berbera geneukan, eta denek itxaropen eta ilusio berberak. Eta nik uste dut hori izan dela, bai, loratu den zerbait. Baina pixkanaka loratu den. Loratu den iraultza baketsu bat, noski. Igande honetan, emakumeak aterako gara kalera berriro, zein da zure iganderako plana? Ni jungo naiz manifara, bai. Eta bai lagunekin, jungo gara, eta bai nik uste dut gaina oso beharrezkoa dela, ezinbestekoa dela, batzutan horrek emateizu alako, ez dakit hori, indar txute bat, ez da, indartu egite zaitu, ikusita zure nahiak, zure beharrak, zure kezkak eta partekatuak direla, eta zure bezalako beste emakume pila batek konpartitzen dutela, nik uste dut hori dela, ezinbestekoa, eta ni horretarako noa. Horretarako eta baita ere noski adierazteko zein dian gure eskaerak. Eman eta jasotzeko. Ikerketa batzuen arabera mundu mailan emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasuna lortzeko gutxienez 79 urte pasatu behar dira. Zer iruditzen zaizu? 79 asko da? Mundu mailan nik uste dut gaina asko da, baina benetan pentsatzen dut askoz ere gehiago beharko dela. Benetako berdintasuna lortzeko. Optimista xamarra da analizia? Martxa honetan, ikusten dut optimista xamar. Gaina pentsatu behar dugu mundu osoa ez dala gure mundua bezalakoa. Gu iristeko, ez geha noski berdintasun erabateko ora iritsi, baino herrialde batzuk askoz ere urrunago daunde oraindikan, zailtasun handiagoak dauzkate, kulturalak, ekonomikoak eta sozialak, ez da, eta nik uste dut gehiago beharko dela. Horeka lortzeko ez da. Nik uste dut beharrezkoa dena edo da, hain zuzen ere, martxa hartzea, hartu da moduan, eta ez ustea eta atzea pausorik ez egitea. Aurrera jarraitzea eta erritmoa biziago baldin bada, hobe. Gutxienez mantendu. Hori da, mantendu aurrerako martxa. Aipatu duzuen emakumeen ganako edo emakumeen kontrako jazarpena. Egia da geroz eta ikusgarritasun handiagoa baduela honek, ezta? Ze ote da, albistegietan horren berri gehiago ematen delako, edo jazarpen hori ere areagotzen ari delako? Nik pentsatu nahi dut, eta pentsatzen dut, benetan ez direla areagotzen ari jazarpenak edo erasoak edo. Benetan behar bada gutxiago gertatzen direla. Ondo ari gara horretan nintzen. Baina gehiago ezagutzen ditugula, hain zuzen ere, gehiago salatzen direlako publikoki. Eta publikoki, eta baita ere, ofizialki, esan edez, salaketak ere bai, jartzen direlako, kasu honetan, epaitegietan edo komisaldegietan. Nik uste dut hori oso ona dela noski. Jakitea, zer gertatzen den da, ezinbestekoa, gauzak aldatua alizateko. Eta gainean ikuste dut, orokorrean gizonezkoak ere bai, kontzientzia handiegoa daukate, orain 40, esan dezagun, 40 urte baino. Nik uste dut gizonezkoak
konstientek dira horrelako eraso bat, horrelako jazarpen bat egiten dutenean, ze nolako eragina daukan horrek emakume horren bizitzarengan eta bere inguruan, ezta. Nik uste dut hori badakigula, zorionez dakigu, gaina horrelako edabideei esker, ezta, aukera ematen digutelako hori ezagutzeko, testigantza asko daudelako eta bar. Norberak izan dezaken zigorra baino gehiago ja pentsatu eragiten den kalte horretan, ezta? Hori da, hori ere bai, hori ere bai. Eta jende ezagun askok salatu du sexu jazarpena, horrek laguntzen du jendea kontzientziatzeko, nola ikusten duzu, Garbiñe? Nik uste eta asko laguntzen duela bai, zeren eta ez dakit, garai batean pentsa genezake horrelako gauzak bakarrik gertatzen zitzaizkiola emakume batzui, ezta? Edo giro batzuetan, herrialde batzuetan, lan toki batzuetan, hau gertatzen da edozein tokitan, edozein girotan, gure gandikan oso gertu, gure lantokietan, gure kuadrillatan, gure familitan, eta nik uste dut jende ezagunak salatzea oso importantea dela, eta baita ere, batzutan salatuak ezagunak izatea. Begira, adibidez, aurreko astean, oain aste bete, usteet izan zala, aurreko aste azkenean, Placido Domingo aitortu egindu nola bait, eta kantzelatu. Eta bertan bera utzi dituzte adibidez Espainian, Madrilen ez dakit nun zeuzkan kontzertuak. Beraz, nik uste dut horrek badaukala eragin handia oso eraginkorra da salatzea, eta salatuaren izena famosoa nola bait baldin bada ezagutzea, ezagutaraztea, eta ikustea azkenean giro guztietan gertatu izan dela eta gertatzen ari dela. Momentu, deserosoren bat bizi izan dezu inoiz? Bai, ez oso larria, baina bai, horrelako momentua. Behar bada, askotan hitz egiten den lagunekin, eta esaten dut, behar bada, ez segurenik gaur, horrelako egoerak, naiz eta oso larriak ez izan salatuko genituzke, salatuko nituzke, ez da? Bai, nik, adibidez, garai batean autostop egiten genuen, horrelako egoera oso desagradableak bizi izan ditut, eta batzutan ez lagun gertuko lagunen artean, baina bai, beste inguruko jendearekin ere bai, noski. Erritu gara lehen lantien hartzen ere, hitz egiten ez da nola gertatzen den orain ja, kontzientzia maila honetan gaudela, betaurreko horiekin iragana begiratu eta nola ikusten den, begira, gertatu zitzaidan ura, larri samarra zen, akaso? Orduan ere ikuste genduen etzala justua, ez da ez gendukela zergatikan ura jasan behar, baina giroa etzan nola hori esateko modukoa. Zu ari zaren bezalaxe, kontutan aritu zen gurekin, gure kaixan bertan Zurine Hidalgo abeslaria ere, eta berak ere bere testigantza ilun horietako bat partekatu nahi izan zen. Ikusi. Ni kontzertu batetik bueltan nentorren, eta dara izan zen kotxez. Hau ez dut aurretik kontatu, zenun zehan sartu nahi, baina idan izan zen kotxez. Heldu nintzen, Donostira sartu nintzen goatzen naiz, eta justo parean jarri zen kotxe bat. Eta ni bueltaka, eta beste atzetik, eta semaforo bakoitzean jartzen zen, zea jeitsi zen kotxetik, olako zea oso deseroso, eta ezin nun aparkatu. Ezken nekin nun aparkatu. Ze atzetikan nun, eta... Segi galiz zitzaizula sumatu zenuen, ez da? Hori, eta, denbora pilo bat, bueltak ematen, ze enintzan hausartzen, aparkatzea eta nire etxera jutia. Orduan, izan zen nahiko, ostras, zein dut? Ostra, ebi naiz bueltak ematen da, zeba jasan behar dut nik hauet. Bai, horrelako, panorama, Bai, edo zinetan, garai batean ere bai, zinea bakarrik jutea emakume bat, etzan... batzutan zegoen arriskua, pentsazazue. Zinera joateko ere. Zinera joatea, ez da? Ni astelenero bakarrik juten nahi zure. Eskerrak aldatu dela dana. Nik uste dut aldatuz doazela gauzak. Baina ez dira aspaldiko irudiak hauek, ez? Eta entzuten dena, eta epaitzen diren astakeria horiek, gaur egun gertatzen ari dira, noski, hori ez dago ukatzerik, eta esan dut, nik uste dut horrelako edabide guztietan hori zabaltzea, jakitea eta adieraztea, eta gaina gizarte osoak eta erakunde publikoek adieraztea eraso hoien biktimen alde daudela eta laguntza osoa jasoko dutela erakundeen gandik, nik uste dut hori ere ezinbestekoa dela. Zen eta hori da zuzen ere, nolabait zalantzan dagoena, kasu askotan, eta hori da oso maiz biktimek salatzen duten hain zuzen ere horrelako prozesu bat
hasteko oso ondo pentsatu beharra dagoela, gero Merezi oso ote duen, bakarrik edo. sentitzen direlako, eta gaina prozesua bera oso gogorra dela beraientzat, eta bigarren biktimizazioa gertatzen zaiela, Justiziarena ezta? gainera. Beraz, nik uste dut, hoi dagoela hor erdian, eta horri eman bartzaio benetan irtenbide justua eta eraginkorra.